argiz dator taula ganera eta bizotzaren taupadak eunera doaz. Sentimentuek azalganien hankak tardara batien da zuen oiuek gabaz bidien ara honien paseu ondoren, hai momentu onak eta txarra, trumoi da bahe. Astuten dire, eta bagoaz ea, kolorez gazten dogun gure gaba, eta zeuen harinek suspertzen doguzan. Ez dau tramparik, misteri jorik, gu honantz garina gatoz da, sentitzen gara leku bako txigen lekuko, beti orduen oselduko, eta heltzen jakunien egaz eitek orduen. Sensazioak eta bagoaz ea kolorez gazten dogun gure gaba eta zuen harimek suspertzen dauzan. Leku bokotxean leku beti orduen oz. Gehiagik pintatzen da aurpegiko sufrimentua Stalin aiea